Irratian berri txar bat entzun da gaurkoan, torturapean hildako gazte bat izan da, kartelez ez bati dituzte kale guztiak, irakur daiteke polizia itzailea. Kanpora tera, kanpora behar duzula, ezak barnean gorde horrelako zikinkeririk. Kanpora tera, kanpora behar duzula, askatu adipengo zire minetik. Lurraldeetan greba orokorra mantendu da, herri askotan barrikada ugari jarri da, zortzirak dira plaza jendez gainezka dago, ei gazte herriak ez du barkatuko.